Kaixo lagunok, eta ongi etorri txorienera. Oraindik atzoko, bi errezeten ahosa baina daukagu ondo gozatuta. Bai, daukagu bai. Baina ostirala ondo bukatzeko, astea ondo bukatzeko, gazta tarta. Zein ez zaio gustatzen gazta tarta? Gazta tarta? Pentsate txokolate tarta inbizinua. Hori da, txokolate tarta. Zein ez zaio gustatzen txokolate tarta? Hori, bai, ez dakit zer esaten du da. Ostirala da, bai. Txokolate tarta, ez? Ba, kuriosoa da, ez? Txokolatea besterik ez da ikusten da, txokolate tarta egin dugu orduan, Bezagatxik deitu da zu gazta tarta orduan. Ez dakit. Kastaian antoju, gingot, igual. Aurdunen ez egongo. Ingo datorren estien. Bueno, txokolate tarta, parkatu zueko zentzulea. Nola egingo du txokolate tarta hor? Aurrena, oinarri egingo du. Hortarako nahasiko ditugu irina, glas azukrea, urrak birrinduta, gurina eta arrautza bat. Ondo bildu, oskailuan sartu eta gogortzen zaigunean luzatu eta labean 15 minutuz 200 gradutara egingo du. Betegarria, zer izango da? Txokolatearekin, oski? Horretarako, urtuko dugu txokolatea Maria bainuan eta beste ontzi batean nahasiko ditugu esne gaina, arrautzak eta azukrea. Txokolatea urtu zaigunean honekin batu eta labean dugun moldean sartuko dugu. 20 minutu, 150 gradutara eta ina izango da. Eta honek estalkio batera emango du gainean. Txokolate urtuta gurinarekin eta esne gainarekin. Gainetik bota eta aurkezteko garaian agian txantili krema bat ingo du. Ikusiko denboraz nola gabiltza. Ikusiko du nola gabiltza. Orduan, behitu, ingo du gana, lehenengo horea iten jarriko du. Bai. Hemen daukadana da. Irina, 160 gramo. Azukre, hautza. 60. Kafetxo batekin nabiera, infusioa da, baina eske atzaldian, da bariko atzaldia, hastia bukatuta. Bukatuta zauz? Nekatuta ez dakit, oso nekatuta ez, gaurien parrandan urtengonaz, baina atzaldia da, eta atzaldien, ez dakit, orain negua heltzen dabil, ez, eta kafetxo berot batekin edo infusio berot batekin, eta txokolate tarta batekin, hoi konpontzen da, azteko dana. Txokolateak azkenean bako zer daukan, azukrea eta hori ona zainera etorreko zu, eta horrek altzauko zaitu humoria eta ikusiko zu. Hau izango da orduan nire parrandarako gasolinia. Ni parrandarako marmitako baten oinarria hobeto nahi dago izaten dut, txokolate tarta batekin, auskalo nola bukatuko duen. Baina, hemen, osagai guztiak nahasi, eta, trabankulo badaukagunez, erabiliko dut, eta erabiliko du, dana nahazteko. Gurina, daukaguna da, kanpoko temperaturan, hau da, jenteak egiten du olakotan, hartu eta mikroin labean sartu. Bai, oskaiutik atara berria badaukagu, pixkat bibuntzia, baina ez dugu nahi likido, ze ore hau nahiko itxaskorra da, berez. Eta jendeak olako ore itxaskorrak ataratzen dienean, gero irina botatzen azte zaio gehiago lantzeko pixkat zetan eskuetan itxasten da, baina orduan irin gehiagi hartzen du. Hobeto da, oskaiutik atara ordu pare baldenago gurina, eta utzi bera bakarri biguntzen, ez zazue gehiegi bigundu, eta asko ez da landu behar. Gatz pixka botako diot bebai. Hau, tartia, ez dakit nondik atarako zuen errezetia, gero kontauko eskuzu, baina hau ez da asmakizun oso zarra, asmakizun nahiko berrixa da errezetia hau, ze iraganian Europan eta kakao hautsak ez zauen existiruten, orduan txokolatea hartzen zan bakarrik, edari moduan oran txokolate bero bat, edo txokolate hotza bebai, igual irabiatu bezala udan, baina postriak eta etzien txokolateakin asko eitzen, ze kakao hautsik ez zauen. Elisak esaten zuen, zinan pekatua moduan zala esaten zuen, txokolatea zintzala hartu, eta gero, Ameriketatik ekarri zuten txokolatea, eta gero hasi ziren, ikasten nola landu, eta azukrea gehitu, ze berez kakao dutza oso mingotza da, ez? Bai. Orduan, lehengo eran iten zan, da, gaur egun, txokolatea nik uste dut erabiltzen dela modu guztietan, eta txokolate zapore ezberdinetakoak daude, gatzarekin, fruitu lehorrekin... Pila batekin, badau, brownie tipikoa, ez? Gazta tarta, lehen, aipatu dozuna, gazta tarta bebai itxen da txokolatiakin, oran txokolate oinarri bezala, gero gazta tarta eta txokolate gehiago gainetik, eta itxen di, ezke gaur egun txokolate tarta pila badauz, baina badau ospetsu bat, ez dakit ezagutzen duzun enpresa buru hau, estatu batuetakoa dana, Martha Stewart. Ez? Bera da sukaldarixa, da estatu batuetan badauka sukaldaritza programa bat, baina badauka enpresa bat, caterinana, saltzeitxu bai, gailuak, amantalak, dauka
kristoneko enpresa hundisa, eta berak dauka oso ospetsua dan txokolate tarta bat 4 osagaiekin bakarrik. Jartzen dau txokolatia, azukria, arrautzak eta ustot esne gaina. Eta gurina. Baina ez dutza irinik jarten. Orduan da gauza oso leuna eta testuria dauka oso krematsua. Nik ez dute inoiz probu, baina argazkixetan eta ikusi dut. Bueno. Hau, gidoia lantzen nabilen honetan, eta oso itxura hona dauka. Gureak, Patri, azkenean, txokolate tarte izango danak, Bai? hau oinarria dalako, eta hemen irina dago, baina Bai, bestela, ikusten dut, txokolatia izango da azkenean berdina. Arrautzak esne gaina azukria eta txokolatea. Eta hemen azukrea zuek jun jolasten, nik kasu honetan erabili dalako 170 kakaoa daukan txokolatea. Orduan, bakizu hori pixkat mingotzagoa dala. Hartzen baduzu 150 kakaoa daukan txokolatea bat, azukrea jeitsi mesedez. Ez dugu nahi gozo-gozoa. Gainetik, kontutan izan da, txokolate estalki bat eramango da, eta estalki horrek eramango dela txokolatea, gurina eta esne gaina bakarrik. Nik hor, errezetan glukosa ere jarri du, ze glukosak emango lioke gozo puntu hori, baina hemen azukrea erabili duenez, gaur glukosa kendu indut, ez diot jarri, eta ez du beharko. Orduan, gure ere nahiko simplea. Eta ikusten zu hau, itxaskorra da. Eta itzen duzu, eskuak busti edo irinetan Ez zartu edo dut egin olaxe? zer, landu indo pixkat, eta hau horrela bere hortan, eta kontutan izan, urrak erabili ditugula, bebai horrek zapore berezi bat emango dio, eta honek behar du, oskailuan 12 ordu. Komeni da, egun batetik bestera ite. Baina ekarri eta aukiko zu hau. Atzo ingo zinunzuk. Edo ontxe bestak geldituko da... Zigorrei burua juten jako, eta gaztatarta egin behar duela esaten du batzutan, baina ero osaiak eta olako gauzak eikian da hori, normalean nahiko fini biltzen ez. Eta hortan ere, urteatzu txorienen badaramazkigu, eta hortan ere profesionaltu egin gara, eta hemen daukagu, etxian egindako ore hau. Da, testuria be aldatzen da? Gogortu egiten da. Ah, bai, Karo, guk hau ezin gonu, hau ezin da lanik egin. Ez dakit kamara ikusiko da, baina... Hau zapaldu. Hau ezin da. Hau zabaltzen da, da hori... Kontutan izan gurin pila bat daukala. 100 gramo gurin dauzka honek. Orduan, hori landu nahi izango bagenun, ezingo genuke. Dana itxatzi ingo zen gure arrabolan, eta ezingo genuke ezerregi. Orduan, moldea hemen daukat, jak, labea 200 gradutara daukat, eta lehen mingo gona 10-15 minutu, 10 minutukin ikustu nahikoa dela. 10 minutu 200 gradutara sartuko dugu, molde hau, ore hau egiten, ez? Orei bebai txokolatia botaleki jako, ez da? Kakao pixa bota. Eta da izango da, kakaoa oinarri bezala, kakaoa gainetik eta kakaoa estalki bezala. Hau da kakaoa, montatu duzuna momentu batean, Patrizuk. Hau da kakaoa. Bada zelako 3 txokolatezko tartak bebai. Badao, ez? 3 geru, bai. Txurilla, txokolate esniakin eta txokolate beltza daukanak. Bai, 3 geruza txokolatia. Ona geratzen dira, flan antzerako bat eta ni ustez ona geratzen da. Txokolatea tartean badago. Bai. Txarra dago, ez da, seguro. Txokolatea zertan erabiltzen, eizean nik txokolatea beti erabiltzen. Basurdea, usoa, horrelako errezetakin behar baitut, gozo puntu bat ondo etortzen da, eta beti txokolate beltza. Kolorea emateaz gain. Bai, Mexikon eta erabiltza hobe, bai, bustanai eta botatzeko lako gizauetan erabiltza txokolatia, eta bakitzue, bueno, nik ez dut inoiz probau, baina Bizkaian badau errezeta bat, itxen da egalusiakin, egalusia tomatiakin itxen da, eta gizatu horri botatzen jako, ontza bat, txokolate ontza bat, baina txokolatia izango da 89 edo 90, euneko daukonak, txokolate izateko potentia, eta hori botatzen jako. Nik ez da sekula probau, ezin dik esan ona edo txarra dauen, baina hori itxen da. Baina, nien itzen arrituko azukre kontuatik, ze gaur egun zenbat eta zenbat produkturi botatzen zaio azukrea ez duena behar. Bai. Eta zenbat eta, ni nengoan ez da inun izan zen, da batek kroketak eta zizkion egun nintzen lagunaren entzia, eta kroketak erositakoa. Ez, kroketak erositakoa. Gozo zeuden. Osa, gozo dultzea zeuden kroketa horiek. Eta bera, bai, erosi ditut hemen egolan, saltzen dituztenak egolan, eta osagaiak behitzen, eta azukra zeukaten den. Kroketa batzui azukria. Baina, puntu hortan gaude, azukra toki guztietan sartzen digute. Bilbon badau, Agape izeneko jatetxe bat, hori, Bilbo, San Francisco auzuan, eta hori itxen daue, txokolatesko kroketak mandarina saltxa batekin, edo itxen zabien. Ustiak enoiala, baina itxe dituzte gozuek, da nik hor probaduten lehengo, da azkena. Baina... Hori txorien ingen du neumaten kroketa horiek. Azmakizuna bebai bada. Bai, eta ingen du zen, gainetik, ogi birrindua beharrean, koko birrinduarekin ingen duen. Politxa. Oso gozoa eratzen dira. Bai, gozoak itea bada. Bueno, horrelako
desmoldatu alden moldetako bat erabiliko dugu. Itu zelan erabili duzun arrabolia hori luzatzeko, hori jarteko, oza, jasotzeko da gero. Hori da, bueno, uste ditzen. Oin hemen, pusketa batzuk, ikusiko duzu, nola apurtu egiten dan. Hemen inbar dana da oin, hartu eta puzlia. Bai. Orduan, lasai egon... Antisauformia eman, ez? Bai, oin moztuko dugu holan, moztu behai arrabolak initen da. Bai. Hartu holan moztu. Eta gero, hori sobratzen dana edo, erabilileike gaieta batzuk eiteko edo, zehose eiteko. Bai. Kontutan izan gainaniko gozoa dala, azukrea bota digu, badaude horrelako hore batzuk ez daukatenak azukrea, gureak bai, kasuntan. Eta oin, jungoarena da, hau ez dago gaizkin, da, lasai, hore hau, oskaiotik atarako banuke gogorra egon zan, baina ja, kontutan izan, grabatzen hasi baino lehenago atara dugula eta ez da izan pixkat epeldu inda, eta orduan lantzeko aukerra dago, baina oin da hemen hori puzleak junun egiten holan, da betetzen jungo gara, eta beste gaizki, lasai egon, ze desmoldatu berdin ingo dala, bai inbar duguna da, sardezka batekin zulatu, ze estandea hau pixkat hasi egiten da. Batzuk itzen dago bai txitxirio lehorrak bota, ez? Bai, baina nik kolorea nahi diote eman, eta hori egiten dana da, lehenengo txitxirioa, aluminio papera jartzen da, txitxirioa gainean, eta egin behar da, aurrena, igual 10 minutu txitxirioekin bakarrik, eta gero moldeak txitxirioak endu, jazta igoko, eta kolore pixkat emateko, beste 5 minutuero zer gabe. Zuk ezagutzen duzu, txokolate tarta badau beste bat oso ospetsua dela, Matilda pelikulana. Ez, baina ikusi duzu pelikulia? Bai, pelikulia bai. Eta ez zara gogoratzen zauela holan txokolate tarta bat eta bihartzen sotzien Matildari hori jatia. Baina reseti ez da, reseti izautzen duzuzuk? Nik reseti ez dut ezautzen, baina igualen leike. Eta berai hori bihartu itxen sotzien, ze ospia esan oso txarra zala, edo ematen zauen olako... Bueno, gauza txarra, kosinatzen gabiz honetan eta bazkaltzen zabizenok, ez dutzu esango zeren itxura zaukan, baina itxura txarra zaukan, eta bai, nik uste hori oso ospetsu esala. Da, danok gazan zen bai, jan, eta han zabien eskati jesu fretzan. Zer da Matildataz? Nahi dut esan, pelikula hori indakero jakeio zei ikusi zineman, ez hori... Ba, nik ez dakit. Norbait ezaguna da? Egongo da Jorge Sanzekin eta beste hainbat pertsonai... Hori, astuta dauzen pertsonaiekin olako beste mundu paraleloren baten. Zein da Jorge Sanz? Ba hori. Aiko itxaua. Ez dakit, nize izan. Bueno, ez da euskera zulertzen, berazea Jorge Sanz. Lase. Bueno, labera, 200 gradutara 10 minutu. Bai. Tak, eta bien bitartean, betegarria egiten jungo gara. Da bestela, betegarririk be, ontxe ingo, bueno, landu inbidugu errezetia, baina bestela, holan, horia hortik labatik atara, eta holako kakao eta ur krema bat bota gainetik, eta horrekin be, listo, ez? Bai, baina hori gero mosteko garaian ingo zana da... Bueno, koiara batekin hori da, inobezekin. Ze mosteko da, elkarbanatzeko, baina, bueno, zuk berorre bakarrik jaten bozu, Osa, erresta aldera, ez, nahi duzu esan. Oida. Bai, aukera bat bada hori iteko. Bueno, betegarrirako, erresa, txokolatea, 160 gramo, hemen. Gero, esne gaina, litro erdi. Zeske, esaten dutzut, badau jendia dauela, ero, kakao eta urra asko kremiekin. Zurien, ingen duen bat, etxekue. Nik etxean, nik iten du. Guk etxean, guk iten du. Orduan, txokolatean nik hautatzen du zein, urrak birrindu iten dizkiot eta urrak erabiltzen ditut. Bai. Azukrea gutxi botatzen dio, segia azkenean txokolateak ematen dio, azukrerik ez dio botatzen. Eta gero, geratzeko krematxo ekilore olio botatzen dio pixka. Eta oso goxua geratzen da, benetan gomendagarria etxean egitea. Baina, bueno, pila bat daude, onak ere bai, baina asko gehienak azukre gehiegi dauzkaten. Bai, asko bai, osasuntxu hauak eta izeteko niri gustatzen gatena da itxia olako robotakin eta urran kremia, ataratzen da koipia eta geratzen da oso krematxua, eta gero horrei bota kakao hautsa dana azukrerik gabekua, eta deskrematua dana, bueno, deskrematua edo koiperi barik. Bai, kakao hautsa. Baina mingotxa dana, ez da horreik marka komertzialena eta da hori mingotza dana. Baina kakao hautzak saltzen dituzte bi, Patri. Bat saltzen dute txokolatea egiteko, esaten da txokolatea txurroekin eta ero kakao hautza dala. Ezer gabe. Da, 100% kakaoa. Da, hori botatza hotzat, eta horrek bai, ematatzu sensazioa, txokolate eta urran kremia, baina askoz be,
osasuntxu hau, orduan hori ogitartian edo platano batekin edo, bueno, hori hau super goxua. Olako gauzak etxean egitea kakao edaria, gozaltzeko gure seme alabe kakao edaria hartzen dut. Kakao edaria etxean iten dugu. Eta egiten duguna kakaoa, azukre pixka bat, eta birrindu, eta listo, ez dauka zer gehiago. Zenbat, kristaleko, orai, txokolatezko irabiatuak, ja, pres datozenak, egoten zin vainillazkoak eta txokolatezkoak. Horrek, nire gurasuek zaukien, soziedade bat, edo soziedade gastronomiko bat, arrasaten, txoko bat. Ez que Gipuzkoan... Gure txokoa, esaten da, txokoa esaten da. Gipuzkoan soziedadia. Eta haukitzen zaubien, eta hora joten nintzen frigorifikora, da holako, ez dakiz zenbat, txikitan. Han usten zozkuen umiei, han ibiltzen, eta han hartzen ginen, 3, 4, 5, 6. Horako subidoi bat, gero txokolatezko irabiatuekin. Bai, txokolateak zerbait, ez da zer daukan, baina orokorrean gehien hori gustatzen zaigu. Eta, esan dakoak, kakao eta txokolate krema hauek, hor badaude. Hoen gaina, aldizkaritan da badaude, konparaketak eta zein dan gozoena, eta garrestien ez duzetan izan behar oberena. Badau YouTubeen, bidixo bat, nun estaltzen dutzen espertu batei edo aditu batei begixak, holan zapi batekin, eta probau bitxu kakao eta ur krema, ez dakit, 10 bat, marka desberdinetakoak. Eta berak, begixak ez talitza, jarriko dau, emangotzan nota, 0-tik 10-era, eta emate hotza. Orduan, hori da, ez dakit, politxa ikustia, ze askotan be markak kondizion hau itxen dozku. Ze zu jakiten bozu, marka batekoa dela, eta zuk marka horrekin, igual, harremana daukozu, betitanik kontsumitu dozu, nahi eta nahi ez, jarriko zazu ziurrenik nota geixau. Orduan, hori itxen da, ez dakit, itxu dastaketa bat edo. Dastaketa itxu bat, eta bai, holen itxen da. Eta nik, jendiak eta asmatzen dau, batzuk eta ez dau asmatzen. Baina nik badau marka bat, oso ezaguna dela, nik uste dut danok daukaguna buruan, nik hori, itxu, ez dakit, gela ilun baten... Nabarituko zen hori dala? Ziur, hainbeste jandon nari bizitzen. N punto? Baina, guk egia esan, guk hori gure etxean, ez gara inoiz izan txokolate eta krema saliak gehien bat, ez zutela ama, ez zuen erosten da esaten zuen. Antzeko ageratzen da, guk hartzen genuen, da guk behia genukan, ez, aman baketa. Eta guk esne hori irekiten genuen, da esne gainean egiten zen geruza hori hartu ogian igurtzi eta ero kakao hautza botaten zion. Eta oso antzeko ageratzen da, baina gozoagoan ez, eta nik oroitzapen hori dauzkat, ero hori ero gurinarekin, gurina igurtzi ogian eta ero kakao hautza gainean bota. Eta brutala zan hori zan, gure ogitarteko onenetakoak txoixoa eta txokolatiarekin batera. Bitu, nire amak, Idoia Lazpita, bengoa ekonomi... Segunda ataman gauza bat, esan baino leheno. Hemen aztu ditugu garrantzitsua arrautzak ondo irabiatu azukrearekin eta esne gainarekin hemen. Txokolatea urtuta. Eta oin, hartu, eta dana batera jungoa nazten. Eta hau izango da gero, molde hor, gure labean daukagun, molde hortan, 40 minutuan, 150 gradutara egiten izango duguna. Sona. Ama kontuak, bota. Nire ama, Idoia Lazpita, tengoa, ekonomista, beti behitzen, etxien, merkiena. Eta orduan guri gustatzen gakun, txokolate eta ur krema konkretu bat. Eta hori erosten zaben bakoitzean, egun baten desagertuta zauen etxetik, segitxuan jaten ginuen, nire aitzak bebai, Andonik eta Irurok. Eta orduan eramak erosten zauen marka zuriko bat, ez jakula gustaten, eta horrek irauten zauen, igual, aste bat, edo 10 egun da, horiz gauen jaten, da guk esaten zaten, ama, baina erosi ona dana. Eta nire esaten, ez, bestela segitxuan jaten duzue. Orduan, hori txezan, eraman, atzo gabizen komentaitzen, ez? Holan, trukuak, dirua murrizteko supermerkautan da, erosi zuen semea da behi ez jaken gustaten gauzak, eta holan aurreztuko zuen. Psikologia bizkatin bat da, landu inbar da. Bueno, bai, nahi duzu hau, hau jateko, hau etzi jateko, aurrena gaur jango duzu ogitartekoa, urdai azpiko egozia, ez da gizer. Bestela etzi ez tozu izango hau, beste hau. Eta horrelako, eske egia da gure umeak orain dira maleablea dira. Orain dik sabota daia txikitxoak inaldiet, eta hori, nagusi gehiago kostatzen zen. Bai, nik esaten dutzun 12 urtekin, oza, ja, heldu da ginen. Adin hortan, ja, karo, nik... Bueno, zuek, eskuminak araitzen partez telebistan bestaldean zautena. Hoi, lehengunen galdetu zen araitza, noiz datorren berriro. Bueno, araitze egia zain ja gaur egon, holan, txantaje egiten gero da zailagoa da. Bai. Bueno.
Listo, betegarria badago. Eta orduan, oin, beti, sukaldari gehienok esaten duguna, labean izaten badugu ontzio, eta gero betegarri bat likidoa eraman behar badugu labera oberena da, labean bertan, atera, erretilua, eta bertan gainean bota, eta holan ez dauka arriskurik hemen bota, eta gero hala eramaten, eroriko zaigula, ez zaigula eroriko. Orduan, zenbat denbora doan, ikusiko du, ze kolore daukan, begira. Kusten duzu ez? Sartu hemen Imanol, behitu. Kusten duzu, pixka txuria dago oraindik, baina, bak zer esaten da nor, nik txuria nahi nuen. Bai. Nik txuria nahi nuen. Ze hori da nik nahi duan puntua, ez da? Bai, baina puntu honena, txokolate txuria ez. Baina horrea horrela nik uste dut hobeto dagoela. Orduan, horra noa. Eta bota ingo diot gure txokolate estalki zoragarri hau gainean. Oso ondo. Beraz, gero ingo debatia, ez? Zertaz, ze debate? Debatia da, txokolate txuria, bai? Txokolate txuria, ez. Baina, txokolate txuria txokolatea da, Patri? Bai, hori esaten dau jendiak, ez? Dala, txokolate txuria txokolatea deitzia, dala, hamburguesa veganuei, hamburguesa deitzian berdina, adibide berdina. Orduan, nik ez dakit, zuk esango zinun. 200-etik 150, enoan polemiketan sartzen, 150 jaitsiko dut, 100 minutuko denbora jarriko diot. Bai. Ni neuen ez txokolate zuri zalea. Ez? Ez, nik txokolate izateko txokolatea dardu, ez? Eta txokolate zuria bakizu azkenean dela bere koiperekin, bere gurinakin, mantekarekin esaten dana egiten da. Hortik, azukre pila bat... Da, mantekia eta mantekia esnia da azukria, ez? Baina, bueno, txokolatian mantekia dauka, beraz, txokolatixan... Zeo ze, Beraz, txokolate beltza da, txokolate manteka gutxi daukana, ez? Bai, hori, lehen esan da, 160, 170, hori da, 170 kakaoa dauka, eta beste dana izango zen, hori, gehigarrixak ero botatzen zaizkionak. Orduan, txokolate esnedunak, dauka esnea, azukrea, eta kakaoa dauka, izango duena. Batzu badaude, 150ko kakaoa dauzkatenak, esnedunak, oiek, neko desentea daude, baina orokorrean komertzialenak eta saltzen direnak, ez dakite uneko zenbat izango dute, baina uneko gutxi izaten dute kakao. Esne, hau, estatu batuetan jarri dauen lege bat, eta txokolate txurixak izaten badau eguneko 20 baino gutxi hau manteka, zebestela, sartzetza, esne gainak eta, bueno, auskalo zer. Bai, auskalo zer. Deitu bida esne barra, ezin da txokolate txuria deitu. Beraz, badauz hor, manteka gutxita dana daukienak. Bueno, guk hau, txokolate beltza. Beltza. Bueno, eta labean daukaguna, egia esan etxean egin dut, eta bakizuet durengotik ona kurba pila bat daudela. Bitu. Eta hain zaigu dekonstruzio txiki bat. Bueno, txikixa baina. Txikixa. Ez exagerau. Exageratu ez. Exageratu ez. Gehiagizko ez. Ez, que ba. Ez, ondo neko txukun, ez? Lehen utzi ustasuna terkina askoz txartu zauen. Ez, arterkina zuk hartu zu maja. Bueno, honi, ikuste duzen nola geratzen dan, azkenean, bueno, kitxa egin duen lengunean zuk itzen duen hori espinapokota erosalanda hori... Espanakopita eta hori. Oinarria berdina da, budin bat egin dugu. Arrautzak esneki bat, kasuntan txokolatea, eta labean 40 minutu izan da gero, 150, hau eginda geratzen da. Hala ere nik, oraindik honi zerbait falta zoiela iruditzen zait. Adibidez, txokolate gehiago. Txokolate gehiago, bikain. Eta ingo dugu, geruza holan brillante polipolit bat, txokolatena, eta hori bai, hori gero utziko dugu ostutzen, hotza behar dut hori etxetik ez dut ekarri, eta zure bigarren errezeta iken jungo gara, eta orduan, baina zure aurrena dastatzi hobeto hau jamaino lehen, ez? Bai, bai. Bai, ez? Zeolan lehengo, bueno, zehose gazixa eta gero postria. Bueno, orduan, asmoa hori danez, Maria bainoan berriro jarriko dut, txokolatea. Bakizu, Europan nun jaten den txokolate gehixen? Nik pentsatzen Suizan edo izango zela. Ez, Alemanian. 11 kilo pertsonako urtian. Eta ez zaite asko iruditzen. Benetan. Nire ez zaite asko. Entzuna, irakurri aldatu eta 11 kilo, eta nora begira duten dieba. Pila bada. Hombre, zenbat, barra batek haukiko dau 200 gramo edo. Hemen jarten dau, Espainiarrek eta Errusiarrek urtian
2 kilo txokolate jaten dauela. Niri hori bai pentsatak gatela gutxi, 2 kilo. Pate, Hori lau tableta die. Gure etxean ohiturak holan egunero egiten ditugunak. Bueno, 10 tableta. Gutxi dauzkagu, hortza garbitu eta hori bai, holako gauzak eta badaude gauzatzu beti inberdiena, pun, hori arau batzu gure etxean badaude. Txokolatia baskalostian jatia. Baskaldu eta faldu, etxian gaudenian, eta bakoitzan dako da hau, holako, onzatxo bat, hau, apur bat handia hau. Baina, nahi dut esan... Zuek ben irama moruan, baina... Patre, baina, claro, horrelako pusketak hartuta, astean, bi tableta juten dia gure etxean. Bat bi, juten dia, orduen. Bat bi, 100 gramokoak badira, astean, bueno, horrek esan du, hilean, kilo erdi. Gure etxean kilo erdi txokolate juten dela. Hori hilean. Urtian, orduan, nahi dut esan. 6 kilo, 11 araño falta di, baina bai, noixian behin, itxen bezu olako tarta bat eta honek bai kontatzen dau txokolate bezala. Gure etxean juten ganean gozote dira palmera txokolate. Beti, nahi eta nahiaz. Hori janin behar da. Gero baita, txokolatea dauzkaten gauza gure etxean maite ditugu. Eta legunean bitu, abaino negon zan pirritxe eta porrotxe hon zien, oindala azte pare batero. Eta eman zuten gero txokolate beroa, eta nortzuk errepikatu zuten? Gurasoek. Ez, gure bitxikiak. Biak errepikatu inzuten. Gurasoentzako ez zauen edo? Enan ni txokolate bero zalea, Patre. Beitu, txokolatea niri gustatzen zait horrela. Eta txurro batzukin besta? Enaz izan. Ez da izo, inoiz, hori jendea parranda egiten duela eta ni goizean goiz mendira juteko eta guzti ikusu parrandista guztiakan txokolatea hartzen da hori. Ni handi pasatzen izela da hori. Eta guzti ditu txokolatean txurroekin da, ero ogiarekin bustitzen da ez diate inbidi gehiagik ematen. Naiz ni... Bakizu, norek jaten dauen oso txokolate gutxi? Txinatarrek, 100 gramo bakarrik. Hori, ez da gizi, jaten basare, jatetxe txinatarretara eta ez dago inoiz postrerik eta aukitzen, postriak eta izaten dituztenian, ez die oso gozosaliak, aukitzen dago sesamuakin, kalabazakin, oso postre, hori, ez daukenak azukre asko. Pero ez dakit, oitxuria izango da edo kulturana, baina bai, txokolatia 100 gramo bagarrik, zutanik horrei aste baten, jandau. Edo 2 egunetan. Bai, eta jarri. Hori bai, gure etxean, eta, bueno, umeak hortara oitxu dira baita, 160 kakao daukaten txokolateak erabiltzen ditugu, eta esan, umeak hortara oitxu dira, eta bestea esneduna gozoegi iruditzen zaie, gustatzen nahi beste, ez dute... Bai, esaten dau, Harvardeko osasun publikoko eskolak, esaten dau, osasuna kontsideratzeko txokolate batek izan bidauela gutxienez 160. Hau da, gehien saltzen dituzten txokolateak ez dira osasuntzuek. Gehien ez, nik uste dut, gaur egun bebai txokolate beltza, naiz eta txokolate beltza jarri kartoian, gero bueltia eman, eta hau ditzen dabe, 152 edo... Nik etxean beti daukat 85-ekua, eta gero 80-ekua bebai noixian behin erosten dut. Baina bai, niri txokolatia... 80-ekoa niri mikatzei gustatzen, nik oso salean ez, nik onartzen duk osoa gustatzen zai dela, eta... Beraz, txuria ez, beltza ez, zuri erdikua. Honeko 60. Bueno. 70. Hortik dutzen ez. Bueno, gurinak, zeingo dio gurinak gure txokolate honi? Emango dio kolorea. Osa, utziko du brillante gure estalki hau, eta gainera, ostutzen danean, pixkat gorputza emango dio. Oin, esne gaina botako diogo, gu hemen nahi gara esaten txokolatea, bakar txokolate, baina, bueno, bai nahi dut hau ondo zabaltzea, eta noizean behin horrelako gauza bat jatea, kaltegarria ez dela. Baina da, ona osasun mentalerako bebai, malgutasun aukibida, da osasun txujatia bebai egunero, noixian behin, olako ez dakit. Aspergarrixa izateaz gain. Bai, aspergarrixa izateaz gain, noixian behin bebai eskertzen dio olako gauzatxuak. Patri, gauzak egunero ez ditu jango, lehengotan. Baina gaur barikue da, gaina gaur gabize, asteburu bai, ez dakit. Astebururako plan emoten? Bai. Hori da, gozo juteko gure astebukara. Orduan, hau, badoa hemen pixkanaka zuaiak kenduko diot, txokolate urtu zaigo. Gelditzen da brillantia. Bai, eta hau geruza bat, eta ero sartuko dugu, lehengo kanpoan utziko dugu pixkat, gero oskailuan, eta hori pixkat gogortu behar da. Eta bien bitartean gero jungo gara, zure errezetak egiten. Ondo iruditzen bazaizu. Zein behar diguzu? Rimeran, bitu, nik inbiot porru eta urdaiazpiko krema bat. Atzo hasi zinen egiten? Atzo hasi nintzen, nik badaukat olako... zu motelian gizatzeko tramankulu bat, eta hori inauen urdaiazpiko salda. Orduan, hori 12 ordu egon da hor,
12 ordu egon da bai. Ikusiko zuzelako gozue dauen, dauka zapore oso kontzentratua eta sartunan urdaiazpikoan azurra, azenarioak, porrua, tipula, moria, berakatza, taura. Galdera bat bate. Esan. Katxarro horrek tapa duka? Ez dut ikusi, nik uste. Tapia dauka bai. Ez da lurruntzen eta kanpora ez da ateratzen usai guzti hori da, angeratzen da. Ez da, etxean nahi dut Urdaiazpiko usaina, txakurra astoratu eta ukingo zen duela egun guztia. Gainera, txorienetik urten da, etxera heldu nintzen, atzaldeko saspiretan edo, eta orduan esen nintzen itxen, beraz, aukitzen dut, da, gero, itzartzen azenean urrengo goixian, itzaltzen dut. Eta, esnatzen zara olako usai batekin, etxe osoak usaintzen dago, ja, gero, kafesnia gozaldu baino bier, gozaldu bierrian, saldaun bat olan fideo aputxo batekin, botaiok. Hau bai dala, irudi lizuna, bitxu. Uiene. Pornoa. Hau da, lehen garai, zuk ezen duen, zuk romboen garai ezen duen, ez autu, ez, Patre? Zeren garaia? Romboak. Romboak? Romboak jartzen ziren lehen, pelikula bat olan pixkat, ez dakit, edukiak bazien olan pixkat, lizunak. Bueno, lizunak, batzuk beste hitz bat erabiliko zuten, romboak zeuden bat, eropi. Nik egia esan, sasoi hori ezautu nuen, ez ziatelako ikusten. Romba zeudenean, oera bialtzen ziguten guri. Beraz, rombo bat zan, suabia, eta bi romboia ziren... Bi rombotan agian titio bat agertzen zen. Kontuz, garai hartan. Eta erokantzontzilla batzuk. Baina ni kontua da, batekin jazigutela usten, da, karo, gu, beti, ze izango ete dira noiek, eta, karo, ezkenekin, baina gurasoak, bi rombo bat, oera. Bueno, esango tzago bi montadoriei hemen, bi rombo jarteko, norbaitek... Hau ez da lezun, hau, noizean behin egin behar da, eta hau, horre utziko dut. Bai. Ez da munduko tartari politena, seguru ez ez. Baina gozuena, bai. Auskalo, baina hori gero jakingo du. Bueno, txokolate tartia postrerako utziko, eta ontxe badauko errezeta bat eitzeko, laburra, motza, eta oso barazki krema gozua. Barazki krema da, baina, urdaiazpiko apurtxo bat bezartutzeu. Lehengo salda inbidogu, eta beste kasola baten, gurina urtu, porruak 5 minutuz kozinau, eta patatak bebai, eta 450 mililitro salda bota. 15 minutuz egoziko, irabiatu, eta gero urdaiazpiko satitxo batzukin zerbitzatuko du. Bueno, patata naukan hemen, izkutatuta, barkatu Imanol, hemen atraizuz berriz. Eta hor saldaren pausu guztiak ja hemen eman da daude, ez? Koipeak enduta da, eta hemen jada gauzu iragazita eta garbi-garbi. Ze izan bizan, errezeta laburra da, hau ja etxetik ekarri dut. Hau, errezetia berez nera nahiana da. Porru krema hau? Porru krema hau, bai. Berak erakutzi zoztan eiken. Eta bai, ze barazki kremiak, igual aspergarrixak edo izan lehiken batzutan, baina ezke honek dauka zapore bat superpotentia. Hau, jatetxe batzutan eta baskaldu baino lehen ematen dutzuelako txupito batzuk eta barazki kremekin, nik uste dut hau geratuko zela oso ondo. Eta berez da, koipia dauka eta grasixa dauka eta horregatik geratzen da hain gozo. Niko dakotzatena da gurina, eta hemen gurina urtzen danean, joango gara porrua botatzen. Hau da azkenean porrua dauka, 8, 9 porru, porruan tamainan arabera. Orduan jugara, porrua txikitzen eta gutxinaka gehitzen. Hemen ez negaina erabeliko baluke Patre, bitxisua bat izango genuke. Hotza, eroberoa. Hotza jaten da bitxisua, ez? Eroberoa. Bieratara hartu alda. Nik, bertan Frantzian da esaten dute. Neguan bitxisua bat hotza hartzea, zati, berua hobeto da, ez? Normalena hotza izaten da, baina berua ere hartu alda. Ez da zetan arau bat, nahi eskoa, hotza hartzearena. Ez da gazpatxo moruen. Ez, gazpatxoan bada gauza bat hotza hartzen dena beti, baina porrua gainera, porrua sasoiak eta izandakoa daukan sasoiatik, neguan aldera ohitura gehiago doko porrua jateko, eta ni bitxisua etxean berua jaten dut, eta oso goxua goten da. Kontu ezberdina zuena da, osai guztia berdina izango ziren, baina ez negaina gehituko litzaioke gero. Daukat negar guri, ez dakit porruekin bebai pasatzen da, nahi petzatzen tipulakin. Familikoa die. Ja, baina, inoiz ez japasa, tipulakin ta bai, baina. Familikoa die, eta porruak segun zelakoa dan, indarra dauka. Eta, porrua, betidanik konsumitu dan barazki bat, gizakia bintzate
aspaldi janduena, faraoiek eta bazekiten ezagutzen zituzten porruak, ze horre piramidetan aurkitutako jeroglifikoetan, bazekiten piramide horiek egiten zituztenak porruak eta jaten zituzte, eta Erroman baita enperadorek eta asko jaten zutela porrua esaten zen. Neronek egunero hartzen zuen porruarekin indako salda bat, bere ahots timbrea hobetzen zuela esaten zuelako bera. Abesteko ona bada, emango bat eta bota horan, bertso bat edo kanta bat. Zu hasiza, Nik esan dut, nire ahotza baina hitz egiteko ere balio du, ez da zetan abestu behar. Patri. Bez, irakasien dako hona izango da zen, hori da. Arrasatekoena zenez, badaukot. Eskoitzan ikasi dagoenek, da arrasaten ikasi dagoenek, da kuadri osoa ingenierua, edo irakaslia. Zan, eskoitzan edo mondan ikasitxakoa. Porru salda hartu zazu, eta horrek zuen ahotza timbrea hobetuko du, eta irakasiok beti da bizahotz bariko itxauak, beraz, esango ziet porru hartzeko. Porrua galeseko ikurra ere bada, eta hau bakizun datorren, horre, Sajoien kontra izan zuten guda bat, eta beraien artean ezberdintzeko, ezagutzeko, erregiak esan ziren, galesekoi bakotzak gerrikoan porru bat eraman behar zuela. Eta horrelan ezberdintze ziren, horregi esan, ezkenen, batzuk besteen kontra, eta antzera jantzik ero nola jungo ziren ero, ezagutzeko ero nahiko lan, da ondokuari ero lagunari espata esartzeko, porrua zeukana laguna. Eta hortik aurrera, beraien armarrian ero, galeseko ikurriñak ero, porrua dauka. Horrekin ez egin dakatuko, lasai egon. Eta bestela bai ero. Ez da ere, nola, ez. Zuk ez daukazue, kontu zibili. Ez, labanak bai, handitxago gainera hemen. Eta porrua prestatzeko garaian, gaztiak direnak eta xamurrak, horiek duelazte pare bat Hernanin egin nituen, tempuran egin nituen, horrek nahi izan ezkero egosketa bat, baina hori, minutu erdiko uretan da ero atera, eta ero tempuratik pasa, ensaladan ere janal dituzu gazteak, xamurra direnak, eta besteena ohikoena, porruak egosi, gero ospinolio batekin jarri, porru saldan, barazki pureetan, haragi saltzetan nik nahi eta nahi erabiltzen dut. Oiaskoarekin da txerrikiarekin ez, baina eiza, behiak eta perrua beti. Zaten, zein da zure geixen erabiltzen duzun osagaia, da batzuk esaten daue tipula da berakatza, eta beste batzuk arki daukie, dala porrua. Netxean ni egisa esan, tipulara jotzeko geixau. Osa, porrua bai jaten dut, baina nik tipula askoz begeixau erabiltzen dut. Ni porrua erabiltzen dut, baina tipula oso tipula salean naiz, eta ez dakit, egon zan temora, oin ez dakit entzuten da, baina atzeko patata tortilla ningunan egon ginen ditzeiten, ez? Gustatzen nori gustatu eta nore. Jatetxean baten ere, azkenean porrua finagoa da, patata tortilla kipularekin inbeharrean porruarekin iten zutenak. Eta nik egin dut froga eta ez da berdina. Ni oso kipula salea naiz. Eta patata tortilla nik uste dut nahi eta nahi ez. Ze porrua fina da, baina zaporea besta berdina. Eta ez da hain gozua, gozua de dulzia. Baina, ez dakit, aukeran nik porrua saltzari eta holan bai erabiltzen dut. Eta egia esan, pobren, ero herrixearen zainzuriak, porruak egosita dira. Zainzuriak hartu zuria, holan fina direnak, holako porru batzuk egosi, eta ero oliba olio hon batekin, dakatz pixka batekin, zainzuriei niretzako inungo inbidirik ez dira izan behar. Pasako ez da zigor laban txikitxo batero... Zuritzekoa, zuri zu honen salia zata, patri, zautze zailo, horren salia zaila. Laban erabiltzen normalien, patatak zuritzeko. Eta patata herri nora jututa? Igual ez da asko aprobetxatzen, baina bai, itxuria daukat. Porru hau dauia gurinekin erregozita, suestitzen. Beraz, hemen dabil, ontxe patata gehituko zau, azkenean kremiai gorputza emateko, eta loditasuna, eta texturia, eta... Nik ez duan hau da? Patri, zure salda hau? Proba iso. Usaila bintzat hemen sudur-zuluetatik sartzen nahi zeiten pura guztian, da urdai azpikoa... Esango ez merezi dagoen 12 ordu egotiak, ero ez. Zaskotan, niri gustatzen gat, ezurren kremia eta, ezurren saldia asko itxen dut, ze horre dauka kolageno pila bat, eta beti gustatzen gat, afaltza dutenia eta itxot platerat,
nagusixa ez, arraia edo tortilla bat, edo entsalada bat, baina saldia neguan ontxe beti sartzen da ondo. Eta beti badaukizu salda etxeko gauzak, azkenean beti badaukizu barazki pusketa batzuk etxian, eta azurren bat, eta saldia asko jaten den gauza da. Gure lantaldeko batek hau ez duelako probatu. Ze amorratu da saldekin, eta eskerrak ez duela probatu, ze bestela gabe geratuko zinen, eta... Bueno, berez, bihar ditut, 450 gramo, hor daude, justo. Eta litro badau, beraz, bueno, izatut harrapatu. Bueno, egia esan duda handiak izango lituzke oin, ez? Txokolate, tarta, salda, biei emango die. Gaur posik egongo da. Hola, nahi ikena bihorte. Eta gaina ordena berdin, dio. Bai, ez da. Txokolate tarta egiteko esne gaina ibili nahi zarrotzen, eta, bueno, nik ere berreun behar nituen, baina 400 inditu da espada, jakin da, bueno, zein ez zaio gustatzen kafetxo bat esne gain pixatekin, ez? Horre, nola, kafe bonboneo... Jo, eta hori esne kondentsatuak ime bai, si ona. Kanarian hartzetan hartzen dute leche. Kafesne bat deitzen da leche. Eta zerekin da? Leche. Ba, ustot esne kondentsatu botatzen diotela kafesneari. Vale. Eta zen nahi duzen, amigo, leche. Eta nik Kolombian uda honetan, probau nauen kafia, esne kondentsatuarekin eta kardamomo apur batekin. Eta oso goxua. Eta hori, kafe barik be, super goxua, vamos a. Kardamomoa eta esne gainakin bakarrik. Bango zara hau esatitzen... Karraskatu nahi duzu? Bai, askotan nahi gustatzen jat, barazki kremak eta aukitzen da bezenak gauzak gainetik. Igual, kalabaza kremak, kalabazan pipa batzuk adibidez. Ez? Olako gustatzen jat. Eta... Honeik, porru krema honei... Porruai, hortuan beti urdaiazpiko urten dainako aldameni. Beti goten da porruai, ni beti ikusi izan du. Ez nire nebak itxen dago ere, errez da originala da porrua, zatitzen dago lan zati fin-finetan, gero pasatzen dago irinetik frijitu itxe eta hori jartzen dago gainetik. Nik, gaurkoan, errez da, hobetukot, ez, Alesen dako hobetuko da urdaiazpikoa jarriko. Patri, urdaiazpikoa hortuan beti egoten da. Baratzetan beti egoten da porruan onduan eta orduan kombinazio bikainan ikustu dala. Porruak landatzen dagoenak igual txerritxa izango da, baina urdaiazpikoa danok ez dakiona, Beraz, hau naia frigitzera. Bai. Gero patatiak kraskatua sartuko dugu hemen, kasolian. Bustiko 450 mililitrokin urdaiazpiko salda. Eta gero, irabiatzera. Urdaiazpiko sapori aukingo da, Bai, hori bai. Vale, botako zuta patata horrean? Botaizu. Eta esan duguna lehen, errezeta hau egiten baduzu egunen batean, eta gero, bitxizua nola egiten da nero zuen, izango zen berdina, birrinduta gero, esne gaina botatzen zaio, gordinean. Eta gero, normalean, hotza hartzen da, baina, kanpuan 5 gradu baldin badago, beroa ere egia esan oso ondo sartzen da. Eta barazki kremei eta esne gaina ohitura niko ohikoa da eta jendeak asko erabiltzen du. Krematxo geratzen da. Nik uste dut honek ez dauela bihar, berez 15 minutu utziko zau eta segitxuan gatoz. Irabiatzera, dastatzera eta txokolate tarta jatera. Bi platerak egin ja. Ingo lehiaketa bat aber norek itxen dauen azkarra hau plateran jartia? Zein? Plateran jartia. Zer jartzia? Indo. A ber, txantzean, saldu, zer gure zu esan? Zer gure zuen? Lehiaketa zean? Zabiz denbora irabazten, ez? Lehiaketa da nahi zen duen? Irabazin dut. Beitu. Zuk zer esan zen, 3 geruzatakoa? Honek 3 geruzatakoa, bideko, baina bi nabare... Bai, 3 hor da ona, baina, hermano, sartu hemen behitu, azkenean baina baretzen da pixkat bekoa, orea, bekoa eta gainekoa pixkat ilunagoa, eta bestela, hemen. Nik jarri botzat, ikusi zelako koiari ekarri goten gauz. Bai, ikusi. Piper minana, berez, oliba olio, pikantea botako zau, apurtxe bat gainetik, holan, kolore gorrilla emateko. Orduan hasiko gara. Hau utziko izu txokolatean nako eta hau lehengo orako. Ez aldrebez. Nahi dozu modu. Nahi dozu modu. Hau, gure porru eta urdaiazpiko krema. Eta hau, gure txokolate tarta. Eta ez gaztarena. Zigor.